Askoz direma eta momentuz 14 identifikatu ditu Espainol futbol taldeak eta haietatik 9 gainera bazkideak dira. Bazkidetza hori galdu lezakete batetik, baina dozen gasotan ligak gorroto delitua egotziko die eta auzitegitan ere ikusi lezakete euren burua urtebete eta 4 urte arteko kartzela zigorra ere ezar diezaiekete gorroto delitu bategatik futbolzelai batean irain arrazistak egiteagatik. Eta hori ez du nahi gertatzerik, Jon Iñarritu diputatuak, Euskal Herria Bilduren diputatuak eta galdera ere egingo dio Espainiako gobernuari, Espainiako kortetan ea zer egingo duten halako egoerak ekiditeko. Iñarritu jauna, egunon? Egunon, bai. Zuk Williams jaunarekin futbolariarekin hitz egiteko aukerarik izan duzu? Ez, egia esan ez dugu aukerarik izan, baina kontutan izan da ez dela lehenengo aldia halako irain arrazistak gertatzen direla futbol zelaietan, berriz ere ekimen batzuk aurkeztu ditugu, hain justu interpelazio batzuk gobernuari galdetzeko ea zenolako neurriak hartuko dituen egoera jasanezin hauen aurrean. Eta ze erantzun espero duzu Espainiako gobernuaren aldetik? Bueno, kontua da, legeak, eta aipatu dudanez egoera hauek ez dira berriak, eta legeak aurreikusi zuela erakunde bat, observatorio bat, kasu honetan, ekiditzeko gertaera hauek, baina organu hori ez dela biltzen direla 10 urte. Orduan, eskatzen duguna da neurriak hartzea eta era berean jaiotako edo sortutako organo hori lanean hastea hausnartzeko halako egoerak eta hauen aurreak neurriak hartu ekiditzeko halako portaerak. Beraz, bizi osoan gertatu dena, duela 10 urte, ikusi zuten agian bidatu zetekela beste bide batetik, baina 10 urtean ez du lanik egin organo horrek, batzutan gertatzen diren gauzek ere, harritu egiten gaituzte. Edozein kasutan, zeuek neurri zehatzik proposatuko duzu halakorik ez gertatzeko, edo non dago konponbidea? Uste dut ez dagoela neurri bakarra, zen azkenean neurriak har daitezke hezkuntza arloan, arlo juridikoan, eta nola ez, ligaldetik ere, neurriak hartzea, ekiditzeko, talde hauek, ala pertsona batzuen sarrera kanpo futbol zelaietan. Uste dugu ez dagoela neurri bakarra, baina horretarako hain justu sortu zen estatuaren observatorio hori, jarrera arrazistak eta xenofoboak ekiditzeko, eta lehenengo gauza izango litzateke biltzea behingoz organu hori, eta aurrekontu bat egotea ere zeren dirudienez azkenengo urteetan ez da aurrekonturik egon naiz eta legeak horrela aurreikusi, lanean hasteko eta esan bezala hausnartzeko eta aztertzeko gertatzen diren jarrera onartezin hauek eta neurriak hartzeko. Ez da neurri bakarra baizik eta neurri asko, arlo askotan, eta zoritzarrez arrazakeria presente dago gure gizartean, ez bakarrik futbol zelaietan, baina uste dugu ere, arlo horretan eta aurrikusi zenez neurri batzuk eta konkretu eta zehatz batzuk hartzea futbol zelaietan, lanean hastea, martxan jartzeko neurri horiek. Jon Iñarritu ikusiko dugu zer ematen duen zure interpelazio honek, eta noraino iristen den kontua, beharko lukeen bidetik bideratzen arrazismoaren, xenofobiaren, futbolaren munduan dauden hainbat gaitzen inguruko hauzia. Eskerrik asko beste arte. Eskerrik asko zuei. Ez daukagu ahazteko, ez daukanik ahazteko, Calderon futbol zelaira joan nintzen.